Ilarri baserrian orain dela 30 urte hasi izan nere aita nekazaritza ekologikoa lantzen. Hasieran nekazaritza normala edo konbentzionala egiten hasi izan arren, gero ja ekologikora pasatzea erabaki zaban. Gipuzkoan, lehenetakoa izan zen. Nekazaritza birsortzailera aldaketa egiten ari gera. Nekazaritza birsortzaileak azkenean daukana da materia organiko asko mantentzen dugu lurrian eta gero biointensiboak ematen diguna da oso era ordenau batian, optimizatzea lurra hondik da gehiago, ezta? Orduan ikusten duzu dana oso juntu daola eta materia organiko guzti honek egiten duena da askoz osasuntsuago haztia eta gaixotasun gutxiago edukitzea ze azkenean nekazaritza ekologikoan ezin dugu bota pestizidak eta horrelako gauzak, ez? Azkenean, preventiboa da batez ere guk lantzen duguna. Euskal Txarri arrazako txarriak dauzkagu, Euskal Txarri arraza desagertzean egon dan arraza bat da, baina Euskal Herria oso ondo egokituta daude, aldapetara eta klimatologiara. Eta guk, hazkunde motelekoa dira, orduan horrek abantaila batzuk badauzka, dala organiko soberakinekin eta gero uztailetikan abendura eskurrekin, horiekin bakarrikan praktikamente elikatzen ditugula. Desagertzeko zorian egon dira, ze, azkenean produktibitatea oso gutxi daukate. Baina, guk daukagun eran, ekonomia zirkularrean txertatuta dauzkagu eta horrekin, guretzako abantaila handi bat da, ze basoa garbitzen digute eta organikoa dana jaten dute. Guk badauzkagu ere gure oiluen arrautzak eta egunero batzen ditugu arrautzak eta egunero dauzkagu dendan arrautza fresko, jarri berriak. Gure oiluak kanpoan ibiltzen dira, barruan ere daukate densidade bat, 6 oilu metro karratuko, eta kanpoan, nahi beste leku daukate hemen, soberan daukate lekua, horregatik, belarra eta asko daukate zona honetan. Gure barazki danak, Txillarreko dendan saltzen ditugu, Elgoibarren dakaguna. Bestalde Ermuan ere kontsumo talde badakagu, astero otar batzuk, banatzen ditugu gure baserriko produktuekin indakoak. Bestalde batetikan etxera ere eramaten ditugu pediduak, bezeroan eskaeren arabera. Elgoibarren eta Elgoibartik kanpo Mendaro, Eibar eta Ermuan ere egiten ditugu banaketak. Denda ere astelehenetik larunbatera zabalik eukitzen dugu, aukera zabala dakagu gure dendara etorri eta behar daben, produktuak, saltzeko.